Kaixo lagun, gure ondoan behar zaitugu, aliatu gisa. Gurekin bat eginez, jarrera matxistak salatuz, mendeetan zehar pairatzen ari garen genero indarkeria geldiarazteko. Badakigu jasotako hezkuntzak eta gizarteak nabarmen baldintzatu gaituztela guztioi, baina parez pare dugu denoi dagokigun erronka, jokabide matxistak identifikatu eta gainditzea. Baldakizu nola lagun dezakezun gizarte parekideago bat sortzen? Emakumeenganako erasorik antzemanez gero, fisikoa naiz ahozkoa, salatu ezazu. Ezagutzen duzun emakumeren bat genero indarkeriaren biktima dela susmatzen baduzu, hitz egin berarekin eta eskaini zure laguntza. Sumatzen baduzu zure lagun, lankide, anai edo dena delakoak emakumeekiko jarrera oldarkorra duela, hitz egin berarekin eta animatu laguntza profesionala bilatzera. Emakumeen aurkako indarkeriarik ez justifikatu. Jantzeko, edateko, hitz egiteko edo dantzatzeko moduak ez du indarkeria justifikatzen. Ez ebaluatu emakumeen gorputzak. Ederra da, gizena dago, gorputz polita du, baina itxusia da. Iritzi horiek edertasun estereotipoak indartu eta emakumeen autoestimua eta autokonfiantza kaltetzen dituzte. Ez kontsumitu emakumeak objektu moduan azaltzen dituen ikusentzunezko edo aisialdiko edukirik. Txiste edo komentario matxistak alboratu. Sexismoa iraunarazten dute. Emakumeari barre egin eta gutxietsi egiten dute. Izan zaitez arduratsua eta zintzoa zure bikote harremanetan. Erantzukizun afektiboan eta elkarrekiko zaintzan oinarritutako maitasun harremanak eraikitzea da maskulinotasun berriak sortzeko bidea, patriarkatuaren aginduetatik libre. Entzun eta hausnarketa egin jarrera matxista normalizatuenak hautemateko. Indarkeria matxista geldiarazteko garaia da. Goazen aurrera!